Espainiako hainbat eragileren ekarpenari esker, Saharar errefuxiatuen oinarrizko beharren zati bat estaltzeko aukera izan dugu. 2005ko bukaeran, elikagai laguntza murriztu egin zen. 93% murriztu ere. Eta ekarpen hori gabe, ezin izango ziren errefuxiatuen oinarrizko beharrak ase. Hau da, bereziki Gasteizko eta Espainiako, Italiako, beste erakunde batzuen laguntzaren garrantzia ez da diru kopurua izan, edo haiek emaniko baliabideak. Baizik eta laguntza une egokian iritsi izana larrialdiari erantzuteko. Nazio Batuen agentziek zailtasun asko eta handiak dituzte. Baliabiderik eza, prezioen arazoa munduko merkatuan eta emaileen lehentasunak. Kontua da, Saharar errefuxiatuak ez daudela emaileen zerrendako lehen postuetan. Beste eskualde batzuk ere badaude. Adibidez, Irak, Afganistan, Darfur. Giza laguntzak eta gobernuz kanpoko erakunde, udal eta beste elkarte batzuen bitartez bideratzen den herritarren elkartasunak soilik arindu dezakete, hein batean, Saharar errefuxiatuen elikagai eta osasun egoera larria. Hemos trabajado en muchos dominios, pero actualmente... Arlo askotan aritu gara lanean, baina osasunean bildu ditugu gaur egun indarrak. Eta aspaldian abiarazitako kirurgia programa bat lantzen ari gara. Horrela, jendea hainbat mailatan ari gara prestatzen. Bereziki erdi mailako prestakuntzari dagokionez. Adibidez, erizaintza, ezinbestekoa baita kanpamentuetako osasunari begira. Dentro de lo que es la salud en los campamentos, también trabajamos. Era berean, proiektuak elkarrekin lantzen ari gara Saharar emakumeen nazio batasunarekin. Saharar emakumeak badu bidea egin beharra, baina gizarte islamikoen artean eta kakotxen artean privilegiatua da. Saharar emakumea borrokalaria baita, eta urte askotan, hari esker eutsi zaio kanpamentuetako bizitzari. Beti izan dut, herri honen gaitz gehienak sendatzeko bidea erreferenduma dela. Irtenbide politikoak sufrimenduak neurri handian arinduko lituzkelako. Erbesteak, urak, egoerak, giroak, muturreko beroak eta hotzak, etxe bizitzak eta abarrek sortuak baitira Sahararren gaitzak. Por favor, vayan a tomar asiento. يقعدوا كل واحد منهم ويراجع ذاته. هذه الأيام علاوة على ما
Historikoki, gauza jakina da zer dakarkion errefuxiatua izateak egoera hori pairatzen duen gizarteari. Gabezia alde guztietatik begira, eta horrekin batera ahulezia ikaragarria. Eskasiak bizitzaren arlo guztiak hartuak ditu. Eta horren ondorioz, nagusi izaten dira anemiak eta desnutrizioa. Eta ahul xamarra izaten da osasun naiz higiene arloko azpiegitura. Kokaleku horretan denboraldi baterako dauden sentsazioa dutelako. Ez dugu basamortu honetan behin betiko finkatu nahi. Gure lurraldera itzuli nahi dugu. Azken azterlan